Halako apaltasun eta urduritasunaz hitz egiten zion, ezbaik ezin izan baitzuen arreta desbideratu. Bihar azken programa izango da, irabaziz gero, diru kopurua bikoiztu egingo da eta erretiratu egin inteke. Jakin nahiko nuke, ea lagundi ezadakezun, zalantzen kontra dituzun tratamenduekin, bazirudien gizontzuak indar hartu behar zuela esaldia amaitzeko. Zuk emaitza asmatzea nahiko nuke, ez dut arriskurik nahi, nire gaitasunez fidatzen naiz, baina oraingo honetan ziurtasuna behar dut. Ai, ditxosozko ziurtasunak egin zuen azperen ezbaik, eta ziurgabetasun haietan ez zuela parte hartzen adikor erantzutera ziokionean gizontzoak aurrea hartu zion. Badakit, oro har ez duzula halakorik egiten, baina diru horren beharra dut eta ez da niretzat. Diru laguntza batzuk sortu nahiko nituzke, nik bezala eskolara joaterik izan ez duten neskamutilentzat. Nik esan ez dudana haiei falta ez dakien, eskola, unibertsitate ikasketak, aurrera egiteko aukerak. Motibo ederra zen, eta ezbairi laguntzeko gogoa sortu zitzaion. Agian harro ere sentitu zen. Erantzunkizun handia jarri duzu niregan, erantzun zion beldurrapur batez. Ez litzateke hobe izango zure ahalmen bikainetaz fidatzea? Gizontzoak azperen egin zuen. Sinetzi ezadazu, kontuari buelta asko eman dizkiot, porrot egiteko ideia hutsak paralizatu egiten nau. Eta egia esaten badizut, nahiago dut porrota beste norbaiti leporatzea nire buruari baino. Ezingo nuke jasan.